asco. Ez, hemen ez. Zakarrontxira. Horrela, gure komuna ez du urarik erabiltzen eta gure itxasoak garbi mantentzen ditugu. Hortzak garbitzerakoan, grifoa erekitzen usten badu 16 litro hiru minututan zahutzen dugu. Berriz, garrantzi bat betetzen badugu 200 mililitro erabiltzen dugu. Jertxea garbigailuan garbitzera noa. Bapatean, nire amak esaten dit ura aurrezteko garbigailua bete behar dugula. Bestela, ura, zahutzen ari garerako.